Gaurkoan bildu gara salatzeko egon den estatalizazio prozesu bat, non kate handietako enpresek nahi dituzten baldintzak aplikatu ditzazketen Madrilen adostuta komisiones eta UGT-ekin batera. Hemen Bizkaiko negoziazioan hasieratik bidean geundela hitzarmen hau gertu zenetik gaude horren kontra, aurreakordio bat lortu egin zen maiatzean, baina gero bai komisionesek lehenengo aurreakordioa oportu zelako eta gerora Madrileko patronal hau mehatxuak bota zizkigulako bertan bera geratu zen. Oin Eusko Jaurlaritzatik deitu gero dituzte mediazio prozesu baterako, non hau ez dago mahai gainean eta alderdi guztiek dirudienez adostasun batera helduko dira. Sektorearen 10% gainera zaurgarria dena, badakiguna kriston baldintza txarrak dituena, langile migranteak dituena egin handi baten, kanpo geldituko dira eta baldintza prekarizatuak aplikatuko zaizkierako.